Aurten ere, Bilbo Bizkaia Expo Vacaciones azokan egongo da lurraldeak eskaintzen duen erakargarritasuna euskal publikoaren aurrean erakusteko asmoz. Horrek osatzen baitu, lehenengo, turismo merkatua. Bizkaiko Foru Aldundiak eta Bilboko udalak espazioa partekatuko dute berriz ere igandera arte beken egingo den erakusketa honetan. Horretarako 500 metro kuadroko estana izango dute, eta bertan hainbat jarduera antolatuko dituzte. Produktuak daztatzeko saioak, karaoke edo globoflexia saioak eta abar. Horrez gain Athletic Club taldeak espazio jakin bat izango du, gune horretan jokalarien kamisetak eta zenbait argazki ikusi ahal izango dira. Bidenabar, estanean fotokroma bat ere badago, bizitariak argazkiak atera ahal izateko. Argazki muntaia horiek egiterakoan Bizkaiko toki emblematikoak ere erabil daitezke atzaldea gisa. Halaber atletiki eskainitako espazioaren bestaldean, surf simulagailuak jarri dituzte bizitarientzat. Expo Vacacionesen estanean, garatuko diren jarduerekin batera, Bizkaiko Foru Aldundiak Bilbao Bizkaia jardunaldi teknikoen 2. edizioa ere antolatu du, turismoaren sektorera bideratutakoak.